San Martinak. Zerri hiltzea etzaile antzia mezketarrei, zerriak izendu dutenei behintzat. Zerri hiltzeak berekin duen pozak tristura izpi bat ere izaten du. Mikatzenak ez diren zenbait zerriki puska auzoen artean banatu beharra. Beharko hala egin gerora ordainak etorriko badira. Tristurak tristura, pozaz tristuraz baino gehiago gogoratuta, aspaldi zorroztu dituzte labanak amezketar guztiek. Baina bestelakoak ere ez dira falta, ez labanarik ez dutelako noski. Ari zara. Zapaburuak utzita karrai ezazu zer edo zer. Ez alduzu ikusten besteak zertan ari diren. Ez zaitezela trista. Asmatuko dugu enplastoren bat. Goazen, kompainero. Gure etxeko Andreak ere alditan ez dizkik arrazoi makala botatzen. Ila sai, konpainero. Asmatuko diagu zerbait. Besterik ezpada, Ameriketara joango gaituk. Lagun asko zeukeat nik Ameriketan. Jainkoak arratsalde ondiola, erretore jauna. Hala bedi, Fernando. Hala bedi iretzat ere. Bai zerri ederra duela berorrek, Don Faustino. Tristenego, pa. Tristenegok. Osasuna, telatua osoa eta zerri ederra labanatako. Hartuko nuke, Don Faustino, hartuko tamaina horretako tristura. Horixe ba pena, horixe pena. Onenetik onenera gizendutako zerria hil beharra ere. Entzun beza, Don Faustino. Zerria hil eta jarri gaur bertan zintzilik agerian. Eta jendeak majo neurtutakoan. Ibai labanarako. Zerriarekiko egin da denbora pasa. Aspaldi egin zuen gure zerriarenak, aspalditxo. Guri etzaigu ba, urteroko sekulan falta izan. Ez
Ez da faltako ere, ardoaren ordez putzu salda hau ematen badu. Putzu salda? Zopekin gainera. Esaten ziot bani semeari, ura iturritik egartzeko, ez putzutik. Ba, honen berri jakin behar dik norbaitek. Tia, tia, etorra di, afaitara sukalde txokora, bai? Eta konpondezen un negozio hau laun artean. Libera me domine de morte eterna, indieira tremenda. Alare, ez garela horren odolk iztaseko. Egingo aldio honik, hainbestekoak. Ni sakristaua banintz. Afari honek bapoken dudit, barruan nuen tristura. Etxean berriz goseak hiltzen, inolaz ez da itxura. Zure gizona moldatuko da. Zerria hil eta jarri gaur bertan zintzilik ageria. Eta zendeak bajo. Fernando! Nunda, Fernando! Jesus ta Maria! Zer dugu? Faustino, ederra eguraldia. Ze eguraldi eta ze eguraldi ondo. Zerria ostu zidatek. Jesus ta Maria. Horrela, don Faustino. Denek sinetziko diote. Ez dela itxura. Lapurtu egin didatela ba. Nola izango da ba gezurra? Ez intzen eu urrun ibiliko, Fernando. Larrutik pagatu behar dira gauxe. Faustinoren azkena jakin aldu. Penaz baino, zerri helduela. Baita, lapurtu ere bakarren batek. Ederra egin ziotek, ez ote da Fernando izan. Orain nigolakorik, kontuero, gaizki esak aritzen hemen Fernandoren gatik. Ba, egia omen da ostu diotela. Berak gordeta ostu egin diotela esan bai horrek. Thank you.